Eta gurekin Gaizka Etxabe, Eusko Jaurlaritzako larrialdi zuzendaritzako esku hartze arduraduna. Etxabe jauna, egunon. Bai, egunon. Haize zakarra ari da buruko min handiak eragiten azkenengo ordu hauetan, eta esku hartze ugari egin behar izan dituzte larrialdi zerbitzuek azken ordu hauetan, 77 intzidentzia bai guztira, gehientsuenak esan daiteke garraioari eragin diotenak eta bideak oztopatu dituztenak izan direla. Ba, biza, atxoti orain arte etxete lan asko ukidu, haizea oso gor jau. Azken orduotan orduñan neuta iru eta lau kilometro duro, denutzan eunda hogeta mar, oizen eunda mabi. Atxotik orain arte, laro behi gertara baina oso gehiago ukiduguz. Agarretatik, zuaitzitik, eta txarietan ataletatik egoita, batez ere Bizkaia herriena. Bizkaia herria izan die, ia erdiziek. Trafiko inguruan orain arte 3 istripu haizea girotuta ukidu, nahiko suabiek, bueno, zozo dezateatik gautxe bertone A8 galdako inguruan, haizi dala eta seinala botoz, eta istripua dugu 6 kotxe implikatuta dauz. Baina zauri datu graberik ez dauz, nire handian ez beltzetu orain arte. Gaur egunean zehar, haizeagatik alerta laranja aktibatuta dagoeneko Bizkaian, Nafarroan eta Ipar Euskal Herrian ere bai, eta Gipuzkoan eta Araban eguerditik aurrera sartuko da indarrean. Bai. Egunez izateak haizeterik bortitzena arrisku berezia eragiten du? Arrisku, sobre todo, errepietan joaten zainien kotxiaz, arrisku emoten dugu, bai, eta lan asko emoten dugu, guretzat, gure zentontzako eta batez ere zuhitxarentzako. Izango da tokiren bat berezik zainduko duzuena gaur? Ba, gutxatu dugu zonas expuestas. Atxo betxete lagumet ezagozten golbeira joateko asmoa zaukala geur, eta esan hotzen, sufritzen joateko zarala, aldaz gora eta izego horra, badali zer den, ez eta ez. Beraz, herritarrei gomendioa, mendira ez joateko, horrekin batera beste zerbait? Beste gomendioren bat? Ba, errepidean kontu zibili, pazientzia handileaz, eta zain, eta zentsua erabili. Ba, Gaizka Etxabe, Eusko Jaurlaritzako larrialdi zuzendaritzako esku hartze arduraduna. Eskerrik asko gure deiari erantzuteagatik. Hurrengo arte.